Gure eskolan ditugun aktibitate eta ekintza igarriekin, eduki moderno eta dinamikoak sortzeko komunikazio gabinete bat dugu. Eduki hauek interes taldei jakitera emateko, gaur egungo estandar komunikatiboekin bat datozen kanalak ditugu. Hala nola, web orria, mailin, urtero plazaratzen dugun goiarikaria eta urteroko hedabideak ere erabiltzen ditugu. Esfortzu berezi bat egiten ari gara, sare sozialetan gure presentzia areagotzeko. Aipagarri, azken urteetan abian jarri ditugun komunikazio ekimen bereziak, agente espezifikoei bideratuta. Ikasle horiekin gure enbaxadoreak izenpean ditugun elkarrizketak, eta patronoekin solasean deituriko sekzioa, nun enpresa konkretu batzuen gizarterekiko ekarpenak islatzen ditu. Esfortzu berezi bat egingo dugu ikasle horien behar eta itxaropenekin, goierri eskolanekiko duten erlazioa errotu nahian. Guzti hauek kontutan harturik, zure laguntza behar dugu aurrera egiteko. Zure ustez komunikazioarekiko. Zer mantendu beharko genuke? Zerbait egiteari utzi beharko genioke? Zer berri egin genezake?